guztioi. Historienetako pertsonaiak hauek begiratu. Saltzailea. Extra, extra! Gaizkilea. Vanessa. Egunon. Ikaslea. Eta nire kontalaria. Kontatuko dizuegu historia aspaldi gure eskolan gertatu zen. Hiru gaizkileek elkarrekin ziren eta bere helburua bakarra handik eta diru gehien lapurtzea zen. Nola edo hala dirua lortu behar dugu. Bai, zerbait pentsatu behar dugu. Extra, extra! Bikaiak egunkaria, extra! Rakoi, erari da, extra! Aizu txikito, etorri hona, eman egunkari bat, zenbat balio du? Euro bat. Eta profinatxo bat? Inatxo bat? Ongi da, kafetxo batentzat emango dizu. Baina, hagazuk nola. Ba hori esatizut, kafetxo batentzat, eta den, ale! Zer dioen egunkariko iragarki honek? Karmelo ikastolan irakasleak behar ditugu. Karmelo ikastolan irakasle faltan gaude. Irakaslea baldin bazara, etor zaitez. Irakaslerik gabe jarraituko bagenu, ikastola hitz eta saldo egin beharko genuke. Eta guri zera zola digu guzti horrek. Zer nahi duzu? Dirua irakasle lana betetzen irabaztea? Ni ez nago prestante. Ez da ni ere. Ez duzue zertxore ulertzen. Irakasle berriak egongo balira, beraiek izango lirateke ikastolaren jabea. Eta zertarako behar dut nik ikastola bat? Entzun ongi. Guk irakaslearen papera egingo bagenu, eta hor guztiak beldurtzea eta jotzea lortuko bagenu, ikastola aurrik gabe geratuko zen. Ondorioz, guk ikastola salduko genuke eta diru bidea bat atera. Ideia bikaina. Eta, nola lortuko genuke aurrak uxatzea? Oso erraz. Irakasle oso aiztok izango gara. Hori, oso gaiztoak izango da! Gaizkileak herriko ikastolan agertu ziren, eta hauek, jakina, beso zabalik eta pospozik hartu zituzten, baina begira zer gertatu zen ikastolako lehenengo egunean. Pasa, baloia, pasa! Ai, penalti izan da! Izan, baloiari eman dio! Nire oinari! Baloiari! Zerraparta da, kelako ordua da. Tikia.
baten. Baina nola da posible hori erantzutea? Luzatu eskuak eta ikartu atxamarrak. Zertarako. Zuk bete ni esan dako. Ai, hau gina. Ea horrela ikasten duzu. Aspertu nahi zuekin egoten. Etxerako lanak izango ditut orain. Liburu honetako ariketa guztiak eginda ekarri behar dituzu. Ariketa guztiak? Leloak izateaz gain gorrak ere zarete. Bai, guztiak, eta ez dituenak ikartzen argi ibili dadila. Bueno, elakzirak ez le tokatu zaizuen. Ja, ez dituenak guztiak horrela ez izatea. Bigarren eskilea, lenguako irakaslea balitz bezala, geran sartu zen. Egunon irakasle jauna. Baina zer demontre dago? Ez dizuete ezer irakatsi. Irakaslea gelan sartzen denean hausi izan behar duzue. Ongean zaude irakaslea gurgarketa jakintzua. Baina matematikako irakaslea esan dugu. Iso, zubeterik esan dako eta kito. Egunon irakaslea gurgarri eta jakintzua. Ongi nola gongo daizut bezala bazkak irten kuadrilla baten irakaslea baldin bana ez. Bentsat, aldi guzu esan nola ditzen zaren? Nola da posible, ez duzu inolako errespeturik, etorri hona! Ai! Horrela errespetu fizika bat ikasten duzu. Nola posible, zure ez duzu inolako errespeturik! Bueno, aspertu nahi zuekin egoten, orain etxerako lanak. Liburu hau, irakurrita eta laburtuta. Irakurrita guztia? Irakurrita eta laburtuta. Baina ez dugu denborarik izango guztia egiteko. Zer pasatzen da, ez duzu inolako errespeturik zuk ere? Torri hona! Ondoren, gimnasiako irakaslea joan zen. Eskerrak orain gimnasia daukagula. Bai. Orain ongi pasatuko dugu. Seguro. Egunon irakaslea gurgarri eta jakintzua. Izilik! Baina zer demontre da? Irakaslea gelan sartzen denean hauxe esan behar duzue. Egunon irakasle maitia. Baina guapo irakaslea esan dugu. Izilik! Zuk bete nik esan dagoa eta kito. Egunon irakasle maitea. Ongi da. Saioa hasteko 500 bira patiora. Hasi! 500 bira patiora gehiegi dira. Gehiegi? Zuk hitz egiteagatik beste 500 aitan bi. Oso nekatu daude. Nola nekaturik? Nekaturik? Neu nago nekatutak zuek ikusten. Orain, 500 flexio. Hasi. 500 flexio? Gehiegi dira. Nola gehiegi? Gehiegi? Zuk hitz egiteagatik beste 500. Hasi.
Lortu duzu guztiak lertzea. Bai, honez gero, ez dira berriro etorriko. Horrela jarraitzen badugu, umeak ikastolanetatik joango dira eta saldu ahal izango dugu. Bai, eta bakarrik azken kolpea falta zaigu eta ideia bat dauka. Esan. Aterpe batean Dieguneko egonaldi bat prestatuko dugu. Eta han, amos mozoratuko gara. Eta beldurtuko diegu. Eta esango diegu, lekua moztuko dugu. Nolo, ideia bikaina. Bai horixe. Gaizkileak plan beldurgarria askatzen ari ziren, baina ez ziren konturatu hal guztiak ez zeudela lotan. Vanessa adi-adi entzuten ari zen, eta horrela konturatu zen gizoraiek ez zirela irakasleak, gaizkileak baizik. Ondoren, Vanessa ere plan bat asmatu zuen. Esnatu laguna gure irakasleak ez dira irakasleak. Zer esaten ari zara? Gure irakasleak ez dira irakasleak, gaizkileak baizik. Ondo zaude burutik? Bai ez ba, guztitu lotan gaudela pentsatu dute, baina ne adi egon naiz. Nahi dute egonaldiak susto galanta eman, eta horrela gu eskolatik joatea. Eta gero saltzea, baina nek hauze pentsatu dut entzun. Egonaldiko egunak heldu ziren eta begira zer gertatu zen gauean. Ikastolako mamuak gara! Ikastola gure etxea da eta bakarrik nahi dugu bizi ben! Berriro etortzen bazarete, lepoa moztuko dizuet. Ni naiz benetako mamuak eta zuen gaizkile baino ez arete. Aiene, orduan benetako mamua dago! Eta daki gaizkileak garela. Eta orain, alde mendik! Hauek ez dira gehiago etorriko. Arrazoi galanta izan zuen Vanessa. Gizon horiek ez ziren sekula santan ikastolatik agertu. Beraien ordez beste batzuk etorri ziren eta beraiekin oso ongi konpondu izan ziren. Beno, beti ez. Batzutan haserretzen ziren. Baina nork ez da haserretzen?